Esan behar da, bigarren urtia dela, Galtzaude Euskara Taldeak mintzalaguna egitasmoa martxan jartzen dauela, eta hizkuntza ohiturak aldatzi dauken egitasmo hau, gehien badau zuzenduta, Euskara maila nahiko bat dauken jendia, baina, traba pertsonalak medio, bai bildurrak edo lotzak diela, azkenean Euskara alde batera utzitza daukienak. Orduan, mintzalaguna ez egitasmoak egiten dauena da, azkenean Euskara utzien dan egunetxo bat eskaintzen dago. Hortarako, egiten duguna da, 3-4-5 pertsonako taldeek osatzen diteu, hastian ordu betez, leku eroso baten, bai kafetegi, kulturretxe, eta barretan, azkenen ordu beteko solasalditxoa izaten da, ez? Bertan elkartzeie, euskaraz dakixenak, edo euskaraz hitzaiteko ohitxura daukienak, ohitxura ez daukienekin elkartzeie bertan, da, baien solasalditxoa egiten daue. Esan behar da bai, aurten berrikuntza batekin gatozela, aurten aurreneko aldiz ika praktikatzeko talde bat osatu dugu, mintzalagunan formato berdinean, bertan ja 6 lagun badauzkau, eta printzipioz behin elkartoia, eta aber nola eramaten duen ikasturte hau. Esan bai, aurtengo ikasturteai begira esan, dauneko 40 lagun apuntatu diala, 8 talde dauzkagula, 7 talde mintzalaguna egitasmoan da beste bat ika praktikatzeko. Eta esan, hone danak erakusten duzkula, bazkenean Tolosan beharra zauela, olako egitasmo bat martxan jartzeko, ikusitza jendiako ondo erantzun dauela, eta gero bestalde batetik aipatu bazkenean euskaltzalien prestutasun dana, ez? Euskaraz hitzaiteko ohitura ez daukien hori laguntzeko. Eta, baina bukatzeko esan, ikasturte danean ziar, mintzalaguna egitasmoan parte hartzeko izen ematia zabalik egongo dela, Galtzaude Euskara Taldean, orduan, animatzeko eta tartetxoa egingo dugu.